jaio nintzen Bordelen. Baina nire aita Nafarrakoa zen. Gerra zibila eta gero joan da Frantziara, exiliatua zen. Urte batekin joan nintzen Donostiara, han bizi nintzen urte pila bat, nire izera eta osabarekin. Gero joan nintzen Madrilera bizitzea urte batzuk, eta han Ateneon ematen zuten euskarazko klaseak. Eta han hasi nintzen euskarakin. Eta gero itzuli nintzen Donostiara bizitzea, eta han bizi nintzen urte pila joan nintzen bizitzera Toulousera. Niretzat euskara da asignatura pendiente. Astero joaten naiz Aikara, Baionan, eta han 6 ordu astero egin dut. Aitaren familia inoiz ez dute euskaraz hitz egin. Nire izebakin joan nintzen merkadora, eta orduan han entzuten nuen euskaraz, baina ez nekien zer zen, eta uste nuen Euskal Herrian bizi naizenean ikasi behar nuen euskaraz, eta uste nuen ere bai nire antzinetakoak, arbasoak, seguraski hitz egin zuten euskaraz, eta oso idioma polita iruditzen zait. Eta giroa, nire pandillan denok euskaraz jakin nahi zuten eta ikasten ari ziren. Orduan nik ere bai, eta gustatzen zait, eta dena gustatzen zait, niretzat garrantzitsua zen. Oso ondo, oso neska jatorra da, eta oso ondo konpontzen gara elkar. Donostia da nire etxea. Ezke beste edozein lekuan ez nago gustora. Frantzian inoiz ez nahi sentitzen hemengoa. Errefugiatu bezala bizi nahi.